SK sindikatua Euskal Osasun Itunetik kanpo utzi dute. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak akatzak aitortzen ez dituelako. Eta bertako koordinatzaileak ezarritako metodologia opakoa, partziala, antidemokratikoa eta gainera desberdinen arteko eztabaida osasuntsua ebazten duen diagnostiko batekin bat ez datorrelako. Publizitate itun honen helburua herri mobilizazioa isilaraztea eta Osakidetzaren egoera tamalgarriaren arduraduna den Eusko Alderdi Jeltzalearen irudia zuritzea da. Gure ustetan, ezinbestekoa da herritarrek eta langileek mobilizazioei eustea. Aldaketa sakonak izan daitezen, eta ez daitezen iragarki itxurako partxetan geratu. Azterketan sakontasunik ez dagoenez, SK sindikatuak behar dugun Osakidetza txostena argitaratu dugu. Bertan, Osakidetzak gaur egun bizi duen kaos egoerara eraman duten sakoneko arrazoiak azalaratzen dituen diagnostiko bat egiten dugu. Dokumentu honetan, 81 proposamen egiten ditugu, kalitatezko osasun zerbitzu publiko bat bermatzeko. Non, herritarrek merezi duten zerbitzua izango duten, eta langileek dagokien baldintzetan lan egingo duten. Euskal Osasun Ituna prestatzeko maila bilerara deitu zuen Osasun Sailak, irailaren 5ean, baina SKak sindikatua ez zuten gonbidatu. SKak beti adierazi izan du prest dagoela osasun publikoaren norabidea erabikiko duten foro guztietan parte hartzeko. Eta horregaitik, mahai honetan partea hartzea eskatu zuen. Mahaiaren koordinatzaileak eskaera onartu zuen, eta SKak bigarren bileran parte hartu zuen. SKaren ustez, koordinatzaileak aurkeztutako hasierako diagnostikoak autokritika falta zuen, eta ez zen arazoaren muinera iristen. Eusko Jaurlaritzak prestatutako publizitate itun honen benetako helburua zerbait aldatzen ari dela ematea da ezer aldatuz. Ahots kritikoak isilaraztea, soilik bilatuz. Demokratikoki aukeratutako esparruetatik urrun dauden erabakiak hartzeko. Eredu bat bultzatuz eta presio lobistako eredu amerikarera hurbilduz. Urtetan zehar, Euskal Gizarteak egindako protestak behartu du Eusko Alderdi Jeltzaleari itun hau sortzera, baina ez dute egiazko eta borondate sendoz osatutako osasun publiko on bat eskaini nahi, baizik eta boterearen nagusitasuna galtzeko beldurragatik. Gure ekarpenak egin baditugu ere, SKak Osasun Sailak ezarritako metodologiarekin topo egin du. Non koordinatzaile bat izendatu duten, eta koordinatzaile horrek epaile eta aldi berean parte izanik. Bere kabuz, erabaki du zer ekarpen sartu dokumentu amaieran eta zerrez. Inolako azalpenik eman gabe, eta eztabaida osasuntsua eragotziz. Parte hartzaileek erabaki horietan eraginik izan gabe. Prozesu hori SKtik iluntzat, partzialtzat eta antidemokratikotzat jotzen dugu. Horrez gain, SKak koordinatzaileak ezarritako adostun baztertzailearen metodoa argudiatzen du. Honela laburbiltzen dena, eztabaidatu gabeko diagnostikoa gustoko ez baduzu, kanporatzen zaitut. SKak argi utzi nahi du, maitik ez dela joan, bota egin dutela. Metodologia antidemokratikoa eta errealitatearen aurkako diagnostikoa erabiliz. Osakidetzako
egiturazko arazoei interbindea emango ez diena. Esekak ezin du onartu 2010ko hamarkadetatik aurrera Osakidetzan ezarritako kudaketa ereduaren kritarik jasotzen ez duen diagnostikoa. Eredu horrek ez du erraztu arreta unibertsala, ezta berdintasuna ere, eta ez du hobekuntzarik ekarri. Aitzitik, gure lehen arreta desikitea ekarri du, ospitaleak kolapsatu eta saturatuz. Eredu horrek arreta gaitasunean zentratu du, prebentzio ikuspegia alde batera utziz. Eta zuzendariek gure profesionalak modu txarrean tratatu dituzte. Erabakiak modu unilateralean hartuz, ez profesionalean, eta herritarren partaidetza kontuan hartu gabe. Era berean, osasun publikoaren aldeko herri plataformak, lehen arreta arnaz berritzen, edo Euskal Herriko pentsionisten mugimendua bezalako gizarte eragileen parte hartzea falta bota dugu. Eta aldi berean, osasunean interes zuzena duten entitate pribatuen presentziak kezka sortu digute. Egoera horretan, Esekak Euskal gizarte osoaren mobilizazioaren aldeko apustua indartu du. Osasun publikoaren defentsarako. Plataformek bultzatuta eta Osakidetzako langileen babesarekin. Tresna onena bezala. Publizitate itun baten aurrean, itun horrek Jaurlaritzako alderdien aurkako presioa desaktibatu baino ez du egin nahi. Ez baitu benetan beren erantzukizuna aitortu nahi. Guk gure txosten argitaratu dugu behar dugun Osakidetza. Autokritika eta osardian falta daudenez, Euskal Osasun Itunaren mailak Osakidetzaren benetako egoeraren argazki bat izateko, Eseka sindikatuak behar dugun Osakidetza izeneko txostena publiko egin nahi du. Bertan, Osakidetzaren bizortzean laguntzeko 9 ardatz eta 81 proposamen aurkezten ditugu. Euskal gizartearen eta bere langileen beharrei erantzuteko. Osasun sistema publiko, eskuragarri eta demokratiko baterako neurriak. Gure osasuna sistema publikoaren oraina eta etorkizuna jokoan daude. Eusko Jaurlaritzak eta bertako alderdi politikoek gure osasuna privatizatzeko hautua egin duten honetan. Bidegurutze honetan, Esekak publiko egiten du behar dugun Osakidetza txostena. Non arreta eskatzen duten 9 ardatz nagusi identifikatzen ditugun. Haien artean lehen arreta, inbertsioak handitzeko beharra. Sektore pribatuko lankidentzak etetea eta antolaketa egitura erreformatzea nabarmentzen dira. Partaidetza demokratikoa sustatzeko. Era berean, zerbitzuen eskaintza anizteko eta osasun laguntzan ikuspegi integralagoa lortzeko beharra nabarmentzen da. Baita, talderik ahulenekiko arreta hobetzea. Pertsonalaren kudeaketa eredua aldatzea. Eta herritarrek harreman eredu berria sustatzea ere. Azkenik, Osakidetzan osasun ezagutza eta berrikuntza nola txertatzen diren berrikusten da. Behar dugun Osakidetza txostena gure web horrian duzue.